Euskadiko 610 batxilergoko ikasle, ingeniaritzaren mundua deskubritzeko aukera izan zuten Bilboko Ingeniaritza Goi Eskola Teknikoan. Ikusteko instalazioak, jakiteko zeri buruz diren karrera gutxi gora bera, gero gure interesen arabera, ea zer komen zaigun, zer ez, eta holan jakiteko gero egiteko matrikula edo ez. Fisikako departamentuan, ematen ditugu fizikako irakasgaiak, fizikaren oinarriak, mekanika, elektromagnetismo, optika, fizika kuantika. Irakasgaien horien helburua da fizikaren oinarri guzti horiek ikustea. Esperimentuek eta erakustaldiek ingeniaritza ikasketen aplikazio praktikoak irudikatzeko balio izan zuten. Alde batetik badaukagu kutsatuta daukagun ura, kasu honetan kobrarekin kutsatuta daukagun ura, eta 3 etapa diferenteen bitartez egiten duguna ur hori garbitu. Gu gauz materialen zientzietako sailean eta hemen aztertzen ditugu gaur egun aplikazioetan erabiltzen diren material ezberdinak. Este es otro. También estamos todos los juguetes, Robotika arloa nahiko interesgarria iruditu zait. Industria ingenieritza batez ere gustatu zait. Hainbat gauza interesgarri ikusi ditut eta batez ere makina hauek eta piezak egiteko prozesua eta nahiko interesgarria iruditu zait. Subir el agua, sube la presión y ahora tengo el chorro impactando sobre la turbina. Goi ingeniariak profesionalen artean eskatuenak dira lan merkatuan. Erakutsi diguten bezala hori aldizkarietan eta erakusten da dela irtera gehienetarikoa duen karrera bat edo.